Egiten duguna da, ba, espazio bat ireki bat emon adostasun hauetara heltzeko. Eta bai menpekotasuna daukaten pertsonentzat edo zaharrak hirugarren adineko pertsonak dauden familietan. Egia esan da gu urte bat eta gero normalean telefonoz deitzen dugu eta jarraipen bat ematen diogu kasuari eta horre datu hoiekin, bueno, datu hoiek ikusten ditugunean esan dezakegu hemen adostasunak hartu dituzten familiak edo normalean mantentzen dituztela orokorrean. Zertxo baita aldatu daitezke, baina beraien artean funtzionatzeko balio dieten.